Kaixo artistak ona gatoz 14. abesti, olerki edo korapioarekin. Kasu honetan esan dezagun olerki baten, ezta? Begiratu zelako errima duen bere artean. Eta horrela, tezeta soinua, tezeta beste bokalekin silaba, bai, fonema, landu aldugu. Batzutan umei kostatzen zaiena. Beraz, nola egingo zenukezu? Nahi duzu nik nola egiten dudan ikusi? Eta entzun noski? Aurrera. Tza, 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 pasatzen dut erratza. Tze, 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 gela nago garbitzen. Tzi, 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 mantala dut jantzi. Tzo, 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 zikindu nintzen atzo. Tzu, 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 dantzantzun pantzun. Zeren ikusten duzue, erratza hemen daukazue zer den, gela garbitzen ari naiz, mantala jantzi dut, atzo zikindu nintzen eta dantzan txunpantzun. Gustatu zaizue? Saiatu zuek ere egiten, eta gogoratu beheko partean, irudia zuentzako eskuragarri beste bat arte.